pixkanaka. Dena bat batean ez da aldatuko, edo egon beharko ginateke prest, gauzak aldatzeko. Eta askotan ez dugu ere. Kostatzen delako, aldaketa guztiek dakate estres pixka bat. Guztiek, eh? Baina gero, bueno. Egoitz garro aholkulari makrobiotikoa da. Duela 3 urte, Euskal Eskola Makrobiotikoa sortu zuen eta denontzako makrobiotika liburuaren egilea da. Osasuntsu elikatzeak ze suposatzen du. Elikagai ekologikoak kontsumitzea, baina baita ere ekologikoki kontsumitzea. Garaian garaiko jakiak, lekuan lekukoak, komertzio txikietan erosteak, ez erostea fast food delakoa. Pertsona bat makrobiotikoa bezala definitzeko derrigorrezkoa da elikadura makrobiotiko bat egitea? Ez. Makrobiotika anitza da, zabala, ez daka mugarik. Makrobiotika duen muga bakarra da, zu zeu jartzen diozuna. Makrobiotikaren lehenengo legea da, unibertsoan fedea izan. Unibertsoa badauka ritmo bat, bere ritmoa. Gu ez dugu inoiz hautsiko, bakarrik egin dezakeguna da hori interpretatu, irakurri eta bera ulertuz bizi. Bigarrena da non kredoa. Ez sinistu ez errez, zu zeu frogatu arte. Makrobiotika ez da filosofia bat, zer makrobiotika ez da intelektuala, esperientziala da. Eta makrobiotika ez da bizitza estilo bat. Makrobiotika da bizitza interpretatzeko erramenta bat. Gero dago hirugarrena ere. Zure txaiak, zure laguna dira. Jaten duguna gara, da beste bat. Oso garrantzitsua. Hazi batetik 10.000 hazi. Hau da, zu zure hazia jarri, eta hazi gauzak aldatzen. Ni bakarri gomendatzen diodanean, diodat pertsonei, elikadura aldaketa egiten dutenean, hau lortzeko, egiteko askatasunetik abiatuta. Ez behartuta eta sufritzen, bestela ez du eragingo.